zeuka, hauek izan du gelitu. Honekin zein du. Erori da eta ez du hartu, ez du harrapatu. Eta itatxo sakatzen duna hola? Sí, aquí botilo. Botillo, sí. Hala, al balcón. Balcón. ¿Dónde? Hemen izkinan dago, Hemen. Ertzian, izkinan, hemen. Ni bera juti arrezi para jatzea, ma. Hango sakeko polita da arrezia. Euskila nundaka. Atzean. Zergatik jartzute hola jolatzen? Eta ez hola... Botia kanpoak atatzeko. Mucho! Joder!